eta selekzioko jokalari guztiak atzerrian ari dira. Katarren, Egipton, Jordanian, Libanon, eta hasieran aipatu bezala etxeko partidak aspaldi erbestean jokatzen dituzte Amanen, Jordanian, eta Dohan, Katarren bereziki. Aipatu dugu aukia Inigo Iago Barrasateren bigarren norgehiagoka eta berritasuna urten Mikel Labaka. Bai, Mikel Labaka izango da Jagoaren bigarren entrenatzailea kasu honetan, eta astean zehar entzun dugu edabide askotan Euskal Selekzioaren ofizialtasun horren aldarria egiten, eta eraza. Jon Guridi, pasean Kike Barja Gehindio, Osasunako egaleko jokalariak, eta beste korner bat, esan bezala Mikel Labaka erabat komprometituta, Jon Ansotegiren lekuko hartu du, orain Sanseko entrenatzailearen leku hartu du laguntzaile gisa, eta irmo hitz egin du konpromisoari buruz. 8 aldiz jokatu du selekzioarekin, eta bere taldeak partidako aurreneko gola erdietsi du, 3. kornerrean, baloia ate barura, eta golegilea gaur debuta duen Unai Elgezabale. Erdiko atzelaria Levanten ari da lehen mailara, 32 urterekin iritsi da, hortxe kornerra area erdi-erdira, eta esan bezala Unai Elgezabal, Juanan beti esaten dugu, arrobiak ez direla askotan biderik zuzenena lehen mailara iristeko, eta ikusi Unai Elgezabalen ibilbidea Barakaldon aspaldi bigarren mailako partidak egiten dituen hortzen, Burgosen, Levantekin hilo, eta posten gara horrelako jokalariek olako sariak izatea. Bai, nik usten dute bere bidean gauza asko pasatu dituela, ez lehen komentatu duzun bezala, ez dela izaten danak lehenengo maila iristen askarra, baizik eta bere denbora behar esaten dutelako, ez da berak garbi erakutsi du. Ez du atzera egin, irutu zaite askotan hor gelditzen ze, erdibidean gelditzen zeanean ematen du, ja, nik futbolean egin deten beharrekoa, eta ez garbi irakusten du, ez zuk jarraitze bali mazu gogoakin, jarraitze bali mazu ilusioakin, lortzen dira gauza, eta kasu honetan lortu du lehenengo bailan jokatzea, eta gaina goain selezioakin bere lehenengo golaita dute. Debuta Unai Elgezabalek, eta gola aurrenekoa Inigo ikusi du, Iago Barrasateren Irribarrea. Eta ez da gutxiagorako, partida bikain hasi delako, eta partida horretik Jagoarekin egoteko aukera ere izan dugu, eta galdetu dugu, Jagoa gogotsu, eta berak esan dugu, bai, ikaragarrizko gogoa zuela gorko partidarako, ez soilik aldarrikapenetarako eta Palestinar herriari babes hori eskintzeko, baizik eta futbolean ere ondo jokatu, eta neurketa alik eta profesionaltasun maila handienarekin jokatzeko. Juanan gaur Jagobak partida lasaiago izango du Marcelo Bielsarekin gertatu zenaren ondoren. Bai. Lasaiago izango da dena, ez? Beste partidu bada baita ere, eta irutu zait gauzak errezago izango digala, ez? Álvaro Núñezek baloia atzera, Igor Zubeldia kapitain lanetan, Aritze Lustunen lekuko hartuta, Aritzek ezin izan du jokatu, azken unean deialdian zen. Zelai erdian baloia Euskal Selekzioak, pasea sakon, bidea ondo itxi dute Palestinako atzelariek, baina orain ezkerretik Kike Arginen alegina, kanpo banderatxo jaso du Marrazainak, eta hortxe Palestinako hautatzailea Ehab Abu Jazar duela urte bete iritsi zen kargura, eta esan behar bide luze honetan Palestinako selekzioaren aro garaikidean edo moderno honetan erabakigarriak izan dire Hego Amerikako entrenatzailean 1986an onuren enkarguz Ricardo Carugati Argentinarra Palestinara itxi zen anetzen ezer, eta selekzio bat eraiki behar izan zuen utzetik hasita. Gaza eta Zizjordaniako jokalariek ezin zuten batean lan egin, astean 3 Gazako jokalariak entrenatzen zituen beste 3 Zizjordaniakoak, eta partida jokatzen zutenean etxekoak kanpoan, Israelek jarritako eragozpenak medio, eta Ricardo Carugatiren ondoren Nikola Haka, Palestinan jaiotako
entrenatzailea baina gurasoak Txilera joan ziren, han hasi zen, eta bere izan zen, Palestinan jaiotako aurreneko entrenatzaile profesionala, selekzioa zuzentzen, baina Txiletarra eta partidan zehar aipatuko dugu, Palestinak Hego Amerikarekin duen lotura estua. Diasporatik jokalariak eramaten hasi ziren, eta gaurko taldean ere atzerrian jaiotako jatorri palestinarreko giza semeak ari dira. Baloia Euskal Selekzioa du zelai erdian, Jauregizarrek, joko ezker aldera zabaldu, Haien, erdiraketa, Haien egin du, etxaurikoak, eta joanan zenbat korner. Jarraian, Yasser Hamed erkuitu du baloia. Azkenean nagusitasun handia da, ez momentu honetan akats gutxi egiten ari da Euskal Selekzioa, errez iristen ari da, eta ondo jokatzen, Ike Barzak atera du kornerra, arrisku bizia beste behin, eta orain ondo goitik Rami Hamada patxada eman nahi dio taldeari, erasoan ez du ikusi oraindik Palestinako futbol taldea. Eta Naxari aurretik entrenatzaileak aipatu dituzu, bai Palestinakoa, eta aurretik Mikel Abakai buruz aritu gara, eta berak azpimarratu du baita astean zehar, ez dela zaila, zerrenda hori osatzea, Euskal Selekzioaren zerrenda osatzea, batez ere lehen mailan, gaur egun partida asko dituztelako, eta azpimarratu nahi izan du, bai lehen mailako kluben eta jokalarien, jokalariek neurketa honetan egoteko zuten gogo hori, eta eskertuta baita azaldu da, kasua esaterako Unai Elgezabalena, Levanten ari dela, beste bat ere jokatzen ari dira, baina hori azpimarratu nahi izan zuen Mikel Abakai. 3 hutsune aipatu ditugu, tartean Borja Sainz, zeresana ematen ari da Porton, Millwallen ibileta gero Ingalaterran, hark ere gogo handia zuen hemen izateko, beste Leioakoa da, Yasser Hamed bezala, eta polita zateken biak, hemen elkarrean berdegunean, elkarrekin ikustea. Ez izan da, eta hortik aldaketak etorri dira, Urko Izeta deitu zuen azken orduan, Iago Barrasatek, Pablo Ibañez ere, deialdian sartu zen Erne, eskuinetik erbirak eta Ibar Ibañezek, Elgen ari den futbolariaren saiakera, antzua izan da, eta beste adibide argia, askotan, gorezko mailara, gorengo mailara iristeko, biderik zuzenena, Arrobiak ez dira, lanean jarraitu ezkero, gora irits daiteke. Hamadak luze jokatu, ondo Haien Muñoz, goitik ere nagusi Euskal Selekzioa. Hortxe da, Arestin aipatuako Unai Muñez, eskuine galean, Jon Gorrotxategi. 10 partida titular aurten Realarekin. Jauregizar, Atletikeko futbolariak partida guztia jokatu ditu. Azeri jokalari, Gorrotxategi eta Jauregizar eta Gorrotxategi. Bikote hona egiten dute. Álvaro Núñez, sakon jokatu pasea barru aldera bidalita. Hortxe Hugo Rincón, berez eskuin atzelaria da. Gaur Álvaro Núñez du, bizkarra zaintzen, Gironan utzitari da urtengo demoraldian. Ateko sakea, Palestinak. Hamada atezaina, bere eskuinean Yasser Hamed, Leioako atzelariak luze jokatu du, Baloiarekin kosta egiten nahi zaio Palestinari, baina Erne orain aukera bazuen, baina ondo Igor Zubeldia, Palestinako jokalaria min hartuta geratu da berdegunean izan da, baina oso bizkor, zuzen eta ondo, Realeko jokalaria, ez du faltarik adierazi hor, baloia jotzen duela. ukitu du eta esan bezala jokalaria min hartuta Igo. Bai, Zeit Kunbarro 21 zenbakia lurrean, ikuste hor Igor Zubeldak ondo kendu diola baloia, baina bigarren saiakera horretan Igorrek eman egin diola, nahi gabe, kasu honetan, eta oraintxe bertan irten dira medikoak, jokalaria nola dagoen, da jarraitzerik du. Bai, aipatu dut Álvaro Núñez, Bartzelonaren Arrobian Amoribietan abitu zen, Elxera iritsi gero eta orain lehen mailan ari da. Antzen demoraldian partida guztiak jokatu zituen. Unai Elgezabalen kasu bera.
biak Espainiakoz lehen mailan eta gaur ere lehen aldiz Euskal selekzioarekin. Iago Barrasate, Mikel Labaka. Aspaldi olako girori bizi gabe Euskal selekzioaren inguruan, horrelako partida bat behar zuen giroa berpizteko. Nik uste dut selekzioak jokatzen duenean giro behar duela, ez? Iruditzen zaite bat egite balima da selekzioakin, olakoak ikuste balima dira, zerbait lortzeko aukera gehiago egongo litzake, ez? Baina, bueno, ez da arreza izango, baina jarraitu egin behar, ez? Olako partida jokatu eta olako jendetzak partida ikusi. Eta Inigo, Armailetan Euskal Herriko lehen mailako futbol talde guztietako jarraitzaile taldeak ordezkatuta daude hemen. Alaxe da, baina gaurkoan kolore bakarrarekin Euskal selekzioarekin kolore berde horrekin, baita gorri eta txuria nola ez. Eta denak gaurkoan alde batera bultza egiten, egun handia delako. Batatek baloia buruz ukitu du Palestinako kapitainak, albotik aterako du Euskal selekzioa. Eta Naxari ez du arazorik, Zeit Konbarre jarraitzeko, hortxe doa korrika, berea da irtengo da berdekunera. 11 jokalariak berreskuratuko ditu horren bestez Palestinako selekzioak, Zubeldiak, pasea Zelaier dira, Arrotxategiekin jokatu nahi Oiezabal golegileak ezkerrera, hortxe da Kike Barja, barrutik kanpoaldera jodu Haien Muñozek, baloiari eutxi, Jon Guridi, Haien, barrutik orain, Gorrotxategi gukitu, Mikel Jauregizar, etxean jokatzen ari da, Atletikeko Arrobitik astitako mutila, posgarria da ikustea, Arrobitik ateatako jokalari hauek Jauregizar bezala ze bide egiten ari diren, Bai, nikakoan ikusi besterik ez dago, ez zema dauden, ema gazte dauden, igual aurreneko aldiz lehenengo baina jokatzen nahi dianak, ez? Eta hori garrantzitsua da. Eta minutu asko jokatzen. Defentsan ondo, Iago Barrasate mentaldea, Palestinak baloia berreskuratu. Handan, Egiptoko ligan ari da. Pase aurrera, Seiamek ezin eraman, orain bai, bederatzi zenbakiarekin, pase atzera aukera ona, eta gola eragotzi du hasiera batean birritan, hortzak erakutsi ditu Palestina gortxi hautatzailea, txalo zaparrada hemen dena txalotzen da, denak bat eginda daude, elkarren kontra baino gehiago, aipatu izan da aztenetan elkarrekin jokatzen, Palestina eta Euskal selekzioa Gorrotxategi kolpe hartu dezu faltarik adierazi epaileak, eta hortik iritsi da Palestinaren arriskua. Ondo, keinu dotorea egingo hor, baloiarekin, Tamer Seiamek. Aukera hona izan dute. Bai. Bi aldiz, gaine, bi aurtiketan, onak zian. Atzelari egon du. Jokaldi arriskutsua, eta arriskuak aurrea jarraituko du Erne. Baloia lehen zutoinera, ezin kontra esan atera. Euskal selekzioa. Rami Hamada, Katarren ari da, bigarren mailan. Atezainak luze jokatu du. Igor Zubeldiak, baloia buruz ukitu. Ondo jetxiru bizpide honez Palestinak, baloia. Guartzu izan. Nahaine. Guartzu berriro ere. Barrotik, Hamdan. Zelai erdian mailak honeko jokalaria, Jarub ere bai, baina gaur Jarub 6 zenbakia aukian da, dotorea, jokaldia beste behin. Tamer, Seiamek, beste hainbat kaldekidek bezalaxe Katarko ligan jokatzen du, ana badirudi, suspertzen ari dira, Palestina. Bai, gauza gehiago erakusten ari da hor, uste dute aurreko jokaldi horrek suspertu indula pizka bat, eta logikoa da, ez? Egatik, orain arte jokatu den minutu hauetan bere zelai erdian sartuta egon dira, eta selekzioak horri izan du, ez? Baloigetzun galtzen, eta kostatu zaio pixka bat lehenengo aukera hori sortzen. Eta Inigo, hautatzailea ere piztu egin da horretxe ikusten ari gara, Kufila lepoan duela.
Bai, eta erozorain bakarrik, ian nuk eta asinetik zutik ari da, jokalari aginduak ematen, hor lehen honek Zeit Konbarrek min hartu duenean, beste bi jokalari ere ditu, gauzak hobetzeko dituzela esanez, eta badirudi zerbait eta mintzat asmatu duela. Haienek paseatik ebar jari, etxaurikoak du baloia, Unai Elgezabal. Bere eskuinean Igor Zubeldia da, baina patxadaz jokatu nahi du Euskal Herriko selekzioa. Pasea sakon, Gorka Gurutzeta, goia tenu diote Donostiarari, Batatek atzera, Yasser Hamed, Amada, Yasser Hamedek, Al-Garafa taldean jokatzen du Katarren, Anaia Gaztearekin batera, Jamal. Anaia Gaztea, eta Jonan. Yasser Hamedek, Joselu Real Madrideko aurrelari hoia du taldekide, Rodrigo Moreno de bai, Valentzian aritu zen aspaldi, horrelako jokalariekin ari da Katarren. Bueno, maila honean jokatzen da, Katar modan dago, jokalari pila bakuten da, eta usten dut, olako talde batean jokatzen bali madu, maila dagoen zinela izango da, eta dut zaite ondo gordu zegoela, 2019an, pasatzen Palestinarekin jokatzeko gonbidapena, onartu zuen, aitaan jaioa, baita aita medikua, ama Mirandan jaioa, Leioan hasi ziren eta Lezaman hasita, gero bigarren mailako hainbat taldetan, eta Palestinako selekzioan jokatzen hasi zenean, hemenka ibili da, Arabiar taldeetan, horreun Katarren. Unai Elgezabal, Zubeldia, Unai Núñez, eta barruan Gorrotxategi, bere alboan, Mikel Jauregizar, Bermeoko erdilaria, Gorrotxategi, Hugo, Unai barkatu Núñez, Zubeldia, Elgezabal, partiaren kontrola, Euskaldunak dute, bagoiaren atzetik Palestina, orain kontraesan atera nahi du, eta zelai erdian falta, hemen ez daude barkatzeko, lehia estua da. Bai. Horre lurrean dagoena esango dutanak, nirekin hartu dute gaur, oso. Jope guztia berarentzako dira. Festa armaietan eta lehia berdegunean. Jagoba ere zutitu da. Ez da bezertarako barkatzeko, Ino. Ez, zutitu da, ikusi du, Palestinak aurrera pauso hori eman duela, Euskal Selekzioak agian partidaren kontrol hori galdu duela, eta berriz ere gauzak bere onera itzul daitezen, eman ditu bere aginduak, eta dagoeneko berriro ere aurkian desarri. Hamdanek baloia lekutara bidali du. Euskal Selekzioaren kontrasoa saizte aldera, eta joko atzetik hasi beharko du Jago Barrasateren taldeak. Jauregizar. Baloia Igor Zubeldiari eman dio. Guridi. Zerai erdian Gorrotxategi Euskal Lanetan Mikel Jauregizar ondoan duela. Hori Gorrotxategi oso ondo. Jokaldia auspotu. Unai Núñezek luzatu, jaurtik eta arrisku bizia gelditu bikaina egin du. Hamada atezainak, Kike Barjak egin du alegina, Euskal Selekzioak onan oso ondo ari da. Bai, gauzak ondo egiten ari da, oain ere jokaldi ona egin dute, aukera ona ere bai, pasean. Usten dut, jokalari asko zaudela ate aurrean, eta egin duena da atzean ipini, beti asaltzen delako atzetik etortzen den jokalari bat, eta kasu honetan Kike Barja izan da, haien ehortzegoen, gertu bukatzeko, baina nik usten dut, selekzioa maila on bat erakusten ari dela, ez? Palestinari asko kostatuko zaio markagailu honi ustea ere. Palestina Euskal Herrian da, datorren astean, Bartzelonan, Montjuiken jokatuko du Kataluniaren aurka, eta hilaren 25ean,
Libiaren kontrako Arabiako kopako saikatze fase horretan partida garrantzitsua du, baina luzera begira badute egitasmo interesgarri bat. Lehen aipatu dizugu lotura berezia dagoela Hego Amerika eta Palestinaren artean. Palestinarren diasporarik handiena Arabiar herrialdetatik kanpo, Txilen baita. Han lehen mailan Club Deportivo Palestino talde ospetsua jokatzen du. Palestinaren komunitateak 20. mendearen hasieran sortutako kluba, liga birritan irabazitakoa, eta arrazoi geopolitikoen ondorioz, arazo historikoen ondorioz, proiektu bat lantzen ari dira. Palestinako selekzio gazteak, nagusiak ere, formakuntza bidea Txilen egiteko ahal duten bakoitzean, Club Deportivo Palestino taldearen laguntzarekin. Xari, San Mamés guzti orain olatuaren egiten ikusgarria honetan, bete-beteta bai daude armailak, eta Euskal selekzioari bultzaka ari dira. Giro koloretsua. Oso partida berezia da, Juana. Azkenean, lehen endika guarrotxena, Atletikeko jokalari izan zena agurtzela etorri da, hurbildu zaigu, eta aurrekoan irratian entzun nuen, barruan kontraesan handia zuela. Euskalduna, Euskal Herritarra, Euskal Selekzioaren alde, baina Palestina horrean egonda hori guztia kudeatzea ez da errexen. Hori pasatzen ari da gaur, ez? Nik uste zelaian nagusitasun handia erakusten du Euskal Selekzioak, baina iruditzen zait gehiena gozatzen nahi dianak jokalari baino gehiago salitu ari dela, ez? Hemen San Mamesera etorri den jendea, ez? Nik uste dut hori gozatzen nahi da selekzioakin, gozatzen da partidoakin, gaur badaki egun berezi bat dela danantzako, eta aurrera paso bat ematen da. Euskal Selekzio erasoan, Unai Nuñez, Igor Rincón, erdiratzen alegindu da. Gironan utzikari den futbolaria. Palestinak baloia berreskuratu eta erasoan atera nahi du. Ondo, jokoa ezkerrera zabalduz, orain arteko jokalarik azpimarrari nagusia dizue. Palestinan Tamer Sejam, Katarren ari den futbolaria, maila teknikona du. Bai, garbi erakutsi du, ez? Horrek hemen Katarren ez hemen jokatzeko aukera badola. Ozein taldetan lehenengo mailan, ez? Teknikoki jokalari on badela erakusten du, ezkerrona doka. Nik zait talde horretan nabarmentzen da peda dela jokalari. Berriro ere, San Mameseko armaia, saltoka, Aitor Fernandezek baloia ukabide zukitu, Arrasatearra gaur titular, Uruguairen aurkare jokatu zuen, baina bigarren zatian, Julen Agirrezabala izan zen orduko hartan titular, Valentziako atezain ez da etorri deialdi honetara. Unai Marrero da, Realeko atezaina gaur ordezkoa. Baloiarekin Jon Guridi. Eraso ezkeraldean haien Muñozek erdiratu, Yasser Hamedek baloia atera, Handanek gero, atzean sartu du orain, Euskal Selekzioak, Palestina. Patxadaz eta irizpide honez jokatzen ari da, Iago Barrasateren taldea. Iago gaurten Mallorcan ez du xamar, baina usten ari zaio, Ez du xamar, arras handiekin, aldakeledan, irusten daite, hori dala gauza ditxarrena, ez? Zelaikoa ondo menperatzen du, baina barrukoan arazo handiak izan dituzte, eta hori konpondu behar. Hori konpontze balin badu, irutzeit Mallorca hortikan normalean aterako dela, ez? Baina arazoekin. Inogozuk, Osasunaren garaian jarraitu ez zenuen, entrantzaile paregabea da. Zalantzari gabe, eta gaurkoan ere lehen aipatu bezala esan dugu sekulako gogoa zuela, Mallorcan duen egoera ikusita, batek baino gehiago seguru gaurkoan uko egingo zion hemen egoteari, baina Jagoba ezagututa nik uste argi izan duela hasieratik hemen egon nahi izan duela, zaila egin zaio, egoera ez delako erraza Mallorcan, baina hor ere konpromisu itzela erakusten du Euskal Selekzioarekin. Jagobak doain berezia, komunikazio aldetik eta batez ere
liskarrak kudeatzeko. Mallorcan denboraldi hasieran gertatu zitzaiona, jokalari bat alde batera utzita, disiplina faltagatik, emaitzak ez ziren onak, jokalari garrantzitsua izan da, nola kudeatu duen hori, nola eramaten duen. Bai, usten dut bakoitzak erakutsi behar duela, ez? Menperatzen du hori dana, edutzete jagoak hori oso ondo menperatu duela, eta gauzak ondo egin dituela, ez? Jakinda, askotan, bera izaten dela, entrenatzaile bat izaten dela, danan erruduna, ez? Eta kasu honetan, jagoak hori irabazi duela Mallorcan, ez? Jon Guriren alegina, eta Iñigo kantuan da San Mamés. Txori abesten ari da San Mamés guztia eta entzuna. Festa, Mikel Laboa beti presente, eta Juanan, txori, esan daiteke Euskal Futbol taldeen ere zerkia bilakatua dela dagoen. Bilakatu da bai, nik uste hori dela, ez? Oso polita da, oso ondo dago, denak abesten dute, eta irutzeit, leku guztietan abesten dela hori. Eta kantaren mezua egokia gaurko testingururako. Jaser Hamedek baloia atzera, Hamada. Okoa eskuini galera zabaldu du. Batat, kapitaina. Pase aurrera. Batat berriro ere. Hamdam. Egiptoko ligan ari den jokalaria. Ondo zabaldu jokoa. Guardi. Sekuentzia luzeago lantzen ari da. Palestina orain. Nasari bengala bat jaurti dut berdegunera. Epaiak oraintxe bertan neurketa gelditzeko eskatu du. Hau Euskal Selekzioko kide bat. Bengala horiek zelaitik kentzera. Eta horrelako irudiek ere azkenean zapuzten dute horrelako partidu bat. Festagiroan jokatzen ari da. Bengala bat edo beste sartzea lortu dute. Jokoa eten da. Une batez eta berriro ekingo diote norgehiagokari Euskal Selekzioak eta Palestina. Baloia lurrera. Hamdanen hanketan da. Atzera. Nahaine. Jaser Hamed. Eskinean Batak. Kapitainak zuzen luze jokatu du. Kunbarren ganazikoan baloia. Hortxe bidea itxi dio. Haienek. Kike Barja. Eta baloia Palestinako selekzioarentzat izango. Hor berotze ariketara egiten hainbat jokalari ikusten ari gara. Alaxe da Nasari bigarren zatiari begira, Jago Barrastek hainbat jokalari jarri ditu berotze lanak egiten, Marrero ikusi dezakegu, Iñigo Ruiz de Galarreta, Errando, Pablo Ibáñez, Nico Serrano eta Ander Guevara. Hortik etorri zen arazoa, Marcelo Bielsarekin. Bai. Bere ustez aldaketa gehiago egin zituelako Jagobak eta Sestra izan zuten bigarren zatiaren hasiera. Baloia Euskal Selekzioarentzat, ondo utzi dio ezken egal horretan. Haien Muñozek. Kantuan jarraitzen du San Mamesek. Ke artean. Eta beste aldean ere, ni nagoen tokitik zertxo behit urrun, baina Palestinako jokalariak ere, erotze ariketa egitera iten dit. Minutuak ere proportzioan banatu beharko ditu hautatzaileak datorren aste hasieran Bartzelona izango baitira Kataluniari bisita egiten eta ondoren egun gutxira Arabiar Kopako sailkatze fase horretan Libiaren aurka jokatuko dute. Eskuin galean Hugo Rinconek du baloia. Guridi, Rincon, bere atzean Unai Núñez, ezamatik urtendako bi jokalari, Zubeldia, egalean Zabalik, Jon Guridi, Pasa barura berriro ere,
Ondo atera da aurrera euskal selekzioa, eraso eskuinaldean. Hugo Rincón, ez du erdiratu. Baloia nahi Núñez eman dio, Gorrotxategi. Eibartarrak pasea ezkerrera. Barruan Jon Guridi. Orain bai, erdirak eta Hugo Rinconek arriskutsua eta errematea. Aukerakoa zen, baina Goia kanpora, alegina, Gorka Guruzetak egin du. Aukera hona zaukan, erdirak eta oso hona izan da, nahiko pazientzia izaten dute, leku honak aurkitu arte eta erdirak eta oso hona da. Rematen falte zentzaio pixka bat indar gehiagokin jutera. Pero hemen ikusten dure jokalari batzuek, batez ere guri ikusi du jokaldi honetan 2-3 aldiz jokatzen, ondo torriko zaion partido bat izango da, alabezen kostatzen ari zaio espaldi honetan, azkeneko partiduetan 11 horretan sartzea, eta iruditzen zait olako partida ondo etorriko zizkiola, ez minutuak hartu, jokatu, ritmoa hartu batez ere, hor gainera ondo abestuta dago, eta oso amaten egiten. Palestina erasoan, pase hona zen, bidea ondo itxi du, Unai Núñezek. Nik uste dut azpimarratzekoa dela, ez horiek Jon Uridiren jarrera, baita ere, esaterako Aitor Fernandezena, Kike Barjarena, haien Muñozena berarena, ligan ez dituztelako hainbeste minutu eta gaurkoan erakusten ari diren maila, handia delako. Meritua eurena eta entrenatzailearena ere. Egun bat elkarrekin egon, eta beti esaten genuen, Mikel Etxarri eta Amorroturen garaian, Iribar eta Expositore aukian zirenean, euskal selekzioak behin bat eginda eta eskola berekoa dira danak izateko era bat. Euskal Herriko entrenatzaileekin ikusten da ere mundu zabalean arrakasta izaten ari dira horiek. Euskal futbolak badaka zibilu bat, badauka marka bat. Bai, badauka, hori garbi ikusten da ez, begirat besterik ez dago ez. Jokalari asko bere ibili dago, futbolean jokalari bezala usten dutenean entrenatzaile bezala hasten dira eta begira nindu den entrenatzaile pila bat ez. Premierren, leku guztietan, kartarra juntzen baita ere, gero ezagunak oie dira, baina ez ezagunak badaude, gutxiago ezagut egitunak beste talde batzuetan, egitu zait badagoela, ez dakiz zergatik, baina badago zerbait berezia, ez? Futbolakin lotuta. Berriro ere, Guruzeta azaldu da, demora gutxi handi aukera hon izan ditu Atletikeko aurrelariak. Bigarren agertu, euskal selekzioak. Palestina ere tarteka erasoan azaltzen da. Eta jokalari bat minatuta, hortxe gogoletan. Bai. Bajainek, atzelaria da. Festak ez duetenik, San Mamesiko armailetan. 20 hilabete geroago, katedralean da berriro ere euskal selekzioa 2024ko martxoan Uruguairen aurka banna egin zuten hemen. Gaur Palestina bisitari egun berezia, zirraragarria, gogoangarria futbolarentzat eta herrien arteko harremanarentzat ere bai. Aldarrikapen eguna, euskal selekzioaren ofizialtasuna, Palestinako herriaren izana, genozidioari stop horixe zen, partida hasi baino lehen, zabaldu duten mezua. Eta horien bitartean, bai Jago Barrasate eta Palestinako entrenatzailea ere, jokalari egin dut maten, nahi Elgezabal eta Igor Zubeldia gerturatu dira berriatukoarena, eta prest dira, berez ere baloia jokandertzen. Eta meritua ere, zerrendak osatzerako orduan, gaur egun, zenbat partida jokatzen diren, nazioartekoak, aditxinantzazkoak, Liga, Europa, 1983ko lehen aipatugun Boliviaren aurkako partida hortan deialdia ikusi, zu kapitain eta tartean gero, Estatu Batuetako mundialean izan ziren hainbat, jokalari izan ziren berdegunean. Tartean ere Ernesto Valverde zen, Atletikeko entrenatzailea, Julio Salinas, Aitor Begiristain, Jose Mari Bakero, Julen Guerrero. Garai hartatik asko aldatu da. Asko aldatu da. Asko aldatu da, bat ez ere partido pila bai jokatzen dira lako.
eta partidu pila horrekin atxeena behar dute baita ere jokalari batzuek, ez? Hau, kasu honetan, selekzioak, beste selekzioak jokatzen dutenean aukera ematen du abako partidu bat antolatzeko, ez? Eta bestela oso komplikatu. Oso gogoan dugu Xabier Azkarokaren aginduetara Bolivia mundialera joan aurretik, Donostian izan zen anoetan, partida bikaina 3 bat, irabazi zenuten egun hartan, eta gerora ospe handia lortu zuen iparraldeko Vicente Lizara zurean izan zen, zuekin. Frantziako selekzioan gailendu zen, tamalez gaur iparraldeko jokalarik ez dago, hemen, baina etorriko dira denborarekin. Guridi, erasoan da euskal selekzioa, bigarrenaren bila. Ondo haien, Matatek baloia kendu dio, baina falta egin diote Etxauniko atzelariari. Haien ere gutxiago jokatzen aurten, Bai. Sergio Gomezek aurre hartu dio, baina realean egaleko atzelaria izatea ez da erraza, Javi Lopezen bilakaera ikusita, beak aitortu zuen, Alavesen bestera batera jokatzen ohituta zegoela, egaleko atzelari beste funtzio bat zutela, Bai. hori ikusten da jokaren konplexutasuna. Bai, garbi dagoena da, hor goian dagoen talde baten, Europan jokatzen dagoen talde batekin jokatzen bali mazu, pixka bat aldatu egiten diralako oso danak, ez? Oain Oviedon dago, Oviedon azkeneko partiduetan 11 horretan jokatzen ari da, eta aberka oso ondo jotzen zizkien, ez? Baina benetan ez da erreza izaten, ez? Kornerra aldu euskal selekzioak, Ike Barjak egingo du sakea. Kornerretik iritsi da partidako gol bakarra. Erne eta bigarrena ez da gutxigatik. Iritsi, hortxe atezuloan azaldu da Hugo Rincón eta berriro ere protagonista gola egin duen jokalaria. Nahi Elgezabal. Levanten ari den futbolaria. Erdirak eta onak, Ike Barjak hori badauka baloi geldian oso erdirak eta onak ateratzen dute. Kalidad edukike pena izan zuen lesio larri ura, belaunean, bere bilakaera eten egin zuen, aurten titular behin baino ez da izan, eta gainera azken jardunaldian Sevillaren aurka Sánchez Pizjuanen. Hortxe, Jago Barrasate. Ez da lehen aldiak Ike Barjak horrelako lesioak izaten duela, Jagoa Osasunako entrenatzailea zenean ere, lehen maila iritsi berritan, espaldimanago lehen mailako lehen denboraldian ere epailu gurutzatu gautsi zuen, belauneko epailu gurutzatu gautsi zuen, beraz meritu ikaragarria jokalariarena. Badaude olako kasuak, behin, birritan eta irutan, Ruida Galareta ere gaur deialdian da, horrelako trantzea pasatakoa, eta itzuli egiten dira, ez dute amor ematen. Eraso ezkeraldean, haien beste behin, errekortea Etxaudikoak, ondoko marra zapaldu nahi du, bidea itxi dio, Palestinako jokalariak, Alkak, Gorrotxategi, markatu Jauregizar, Oko eskuin aldera, Hugo Rincón, oso trebe, Gironako futbolaria atzetik txikari da Katalunian, lurera eta penaltia. Euskal selekzioaren aldeko penaltia dirazi du Yolander González epaileak, hortxe buruz buruko lehia Guajurekin, gorputza oso ondo ipini du Hugo Rinconek lurrera eta lehen zatiaren ondarrean penalti alde izango du euskal selekzioak. Horre nik usten dut atzelariak egin behartuena da, ja, area barruan sartzen izenean, barruan ikusi duenean utzi alde batera egin da laguntza eskatu, ez? Bestera osari zegoen. Ondo egin dio, buruko ondo antolatu du, eta utzei penalti arkia. Gorka gurutze eta jaurtik eta egiteko prest, atepean, Rami Hamada. Iskin egin dio Palestinako atezainari, eta hortxe, bigarrena, golegilea, Atletikeko aurrelaria, Gorka gurutzeta. Merezitako saria, merezitako errenta bigarren zatiari ekiteko. Nik usten dute nagusitasun handia erakusten ari dela euskal selekzioa, ez? Iritsi zait alde horretatik joko aldetik da
ikusten da talde hobea dela, ez eta gutxitan alkarrekin jokatu, baina iruditzen zaite talde hobe dela. Egia zan Palestinako selekzioak izan ditu pare bat aukera, baina baloia Euskal selekzioa gokanean benetan asko sofritzen du bere atzeko lehorro horretan, ez iruditzen zaite bite utzekoa ondo dola, merezita dagoela, eta Euskal selekzioak garbi erakusten du hobea dela, ez. 5. minutuan bat eta utzekoa Unai Elgezabalek, lehen zatiaren ondarrean utzi da bigarrena, Gorka Gurutzetak egin du, Gurutzetari ere ondo etorriko zaio gola. Bai, hemen holako aukera daukazunean aprobetxatu egin behar da, ez? Eta pixka bat erakutsi, zertarako gai den, eta kasu honetan Gurutzetari ere ondo etorriko zaio beste batzu duzula, ez? Uruguaien aurka Álvaro Dialok egin zuen, Euskal selekzioaren gola Atletikek fitxatu berritan, eta bitxia da. Orain utzita ari da Álvaro Diallo, Yasser Hameden taldean, Algarapan, Katarren. Falta eta baloia jokoan ipiliko du etxeko taldeak. Elgezabal eta Zubeldiaren artean da. Pase aurrera, ezin baloia harrapatu Jauregizarrek, Baratek aurrera, Lerroak ondo uztartuta ditu Iago Barrasate, baloia azkar berreskuratzen, Guri leian, baloia Palestinak eraman, atezainak luze jodu Rami Hamadak, zirura, nahi Elgezabalek patxada izpidea ere bai jokoari, Guridi, den ukituan, Gorrotxategik baloia Jauregizarri eman dio, eta hortxe da, Bermeoko erdilari bikaina. Horren beste epaileak, Joander Gonzálezek, txistua jo Samamesen, 2 eta huts, ez da armailetan, leia berdegunean, aipatu dugu Juanan, merezitako errenta. Bai, merezitako errenta, ez garbi erakusten du Euskal selekzioak beste maila bat daukala, ez Palestinakoak selekzioak ikusten dut arazo handia dauzkatela baloia jokatzerako orduan, Euskal selekzioa partidun bat egiten nahi delako. Izan ditu, bere aukerak, batez ere 2 urtik segidan izan ditu hotzelariak atera dituztenak, baina Euskal selekzioak beste maila bat dauka. 2 eta huts, bigarren zatian itzuliko gara Samamesetik, golegileak Elgezabal eta Gurutzeta. Aurreko kuadroetako espezialistak. Nor baino nor gehiago kaiola ikusgarrian. Lauterdiko txapelketa nagusia. Asteburuero zuzenean ETV baten. Ondoan, baina, bueno,
Iker Goñi, mila esker eta gozatu bigarren zatiarekin ere. Eskerrik asko zuei, agur. Eskerrik asko Inigo, baita Iker Goñiri ere. Aipatu du ofizialtasuna, Palestina, 1988 onartua da FIFAn, 2008an hasi zen etxeko partidak bere herrialdean Zisjordanian jokatzen, FIFak ordura arte ez bait zituen ontzat ematen, hango futbol zelaiak, hango jokalekuak, eta hortxe, pelotariak ere protagonista izango dira aurki hemen, San Mamesen pelota federazioa egiten ari baita bidea ofizialtasunaren hildo horretan, bat egin da bidea erakusten pilotariak futbolariei Gernikan duela gutxi handia egin zuten eta aitortza aurki jasoko dute han izan ziren pelotariek. Esaten ari ginen ofizialtasuna 1988an, 2008an eta Josep Blatter FIFako presidentea garai hartan izan zen Al-Ramen, Jerusalem eta Ramalaren artean dagoen Faisal Husseini futbolzelai nazionalean estreinako inaugurazio egunean, baina aspaldiko urteetan ezin izan du Palestinak han jokatu Israelen jazarpenagatik. Gazan eta Zisjordanian futbolariak barruan mugitzeko ere zailtasunak, checkpoint edo kontrol eremuak direla eta horregatik lehen zatean aipatu dizuegu. Hastapeneko hautatzaileek arazoak izaten zituztela jokalari guztiekin batera entrenatzeko, zer esanik ez, handik atera eta bat eginda selekzioarekin atzerrian partidak izan adiskidantzazkoa lagun artekoak edo ofizialak ere jokatzeko, eta gaur hemen euren izana aldarrikatzen, hortxe pelotari gazteak, puntistak, bidea erakusten, orain aterako diren izarrei, emakumezkoak eta gizonezkoak Gernikan distira erakutsi zuten pelotariak. Hortxe dira, Amaesako berdegunera zelaigatzen, Elaia Gojenola, Berriatukoa, Elena Barrenetxea, Durangarra, Maia Goikoetxea, Martina Xeningoa, Maialen Aldazabal, hau ere Berrixukoa, bestalde Iñau Turreisti, Mutrikugarra, Aritz Erkiaga, Ispasterkoa, Imanol López, erretiro hartu berri duen Zumaiarra, Unai Lekerika, Gernikarra, zaleak agurtzen, Ander Bilbao, hautatzailea lagundutela Euskal Pilota joko zuzenetan, aurrez txapelketa batzuk jokatu ditu, baina joko ez zuzenetan, klasikoetan, aurten Gernikan atera du, esteinekoz ekipo ofiziala, han ekainaren batetik Nazioen Liga delakoa antolatu zuten 50 metroko frontoian eta distira pelotari hauek eman zioten Euskal Herriko kirolari Inigo Aiestaran, lankideak prestatutako txosten txikia, hauxe, legari esker, pelotari handien berri ematen ari gatzaizkizu hemen, San Mameneko berdegunean, xistera eskuetan dutela, Juan aipatu du futbolariak entrenatzaileak, herri txikia, baina handia, hainbat gauzetan eta bereziki kirolean. Bai, behar izan dut herri handia gerala, gertatzen dana, bueno, ezin izan dugula pelotak hori irabazi du, iruditzen zaite horri jarraipen bat eman bartzaiola, eta ber posible dana lortzea, ez da erraza izango, baina, bueno, alegintzen nahi dira, ez. Zalen txalo zaparra da, aitortzare jasotzen ari dira, eta bide batez gogora dezagun, hilaren 23an igandean, arratsaldeko 5etan, Hernaniko Galarreta Jaialai pilotalekuan, festival bikaina izango dela, gaur
elkartasuna Palestinarekin futbolean, berdegunean, eta azaroaren 23an arratsaldeko 5etan hasita, Galarretan, hortxe izango da esku pilota, testa punta, eta erremontean nor baino nor gehiago Palestinaren alde. Testak ez duetenik, eta pasilloa egiten pelotariak aurki zeleiratuko diren futbolariei. Normalean joanan aldaketa desente ikusiko dugu bigarren zatiaren hasieran zenbat jokalari berrik egingo dioten partidari hortxe txistera gora eta txaloak futbolarientzat, futbolariek pelotarientzat, zaleak euskal kirolari guztientzat. Hortxe leku hartuko dute berdegunean, horrelako ekitaldiak, kirola eta kultura bat eginda. 80ko hamarkadan, 70 hamarkadan ere euskal selekzioa berriro jokatzen hasi zenean ditauraren ondoren. Partida oso hunkigarria horkoaren antzera, Samamez zaharrean jokatu zen 1979an, bai euskarari kanpainaren barruan, euskara sustatzeko, eta haze talde haura. Lehen aipatu dugu, garai batean errazagoa zela jokalariak deitzea, hortxe Palestinako jokalariei pasilloare bai, xisterekin, Iribar eta Arkona da atezain orduko hartan. Agustin Lajate ere, hortzen atzealdean, zelai erdian, Zamora, Periko Alonso, aurrean, Satrustegi, Dani, ikaragarria, euskararen alde orduko hartan. Ondia zen, ez dolako jendea ikustea euskal selekzioan, nik uste dut esan zela, gertatzen orduan aukera gehiago zegoen, eta oain oso zaila da hori dana lortzea, ez? Oso berizia zen behar du, izan behar du gabonetako gauza bat, lehen garai baten itezena gabonetako gauza bat, udarako gauza bat, ez? Oporretan daudela, erdi oporretan daudela. Bestela oso zaila da hori dana lortzea. Irlandaren aurka izan zen ura, gero Atotxan Bulgaria hartu zuen euskal selekzioak. 3 aldaketa bai egingo ditu Palestinako hautatzaileak. Hortxe 14, 15 eta 17 zenbakiak. Amat Aja, Michel Termanini eta Emilio Saba, eta makina bat ere euskal selekzioan. Errando, Osasunako erdiko atzelaria, Goro Zabel, Ruiz de Galarreta, Ander Guevara ere tartean dira, Niko Serrano, eta jarraian Palestinak 3. Inigo, partida eratu ingo zaigu aldaketen bidetik. Bai, euskal selekzioak 6 egin ditu, okerrezpalde nago, 7, lehen berotze ariketak egiten aritu direnak, Unai Marrero, Andoni Gorosabel, Niko Serrano, Pablo Ibáñez, Ruiz de Galarreta, Oier Zarraga eta Jorge Errando zeleratu dira, eta berdegunean jarraitu dutenak, Haien Muñoz, Igor Zubeldia eta Gorka Guruzeta izan dira. Zain, Igor Zubeldia dugu, Dosakoarek. Errotik aldatu du beraz, Jamaikakoa, Iago Barrasatek, 3 berritasun, Palestina. Hasi da bigarren zatia Samamezen, gorriz jantzitari den Palestinak ipinu du baloia jokoan. 17 zenbakiarekin Emilio Saba, eta lehen zatian aipatu dizuegu, eta berriro ekarriko dugu gora Hego Amerika eta Palestinaren arteko lotura. Hau bai historia bitxia, Juana. Emilio Saba perutarra da, Perun jaioa. 23 urte zazpikoen selekzioko kapitaina izandakoa Perun. Hautatzailea Txemo del Solar, Tenerifen jokatu zuen futbolari handi hura. Bada, aitona Palestinan jaioa, Palestinaren deia jaso, bazuen epe ertainean Perurekin jogatzeko aukera, behintzat proiektzio hori bazuen, baina Palestinaren alde egin du, Emilio Sabak. Bueno, eskertzeko da hori, ez? Holako erabaki bat hartzea ez da erreza izango, eta bera garbi zeukan zenekin jokatzen nahi zuen, ez? Berarekin batera, esan bezala Michel Termanini, diasporan jaioa, Suedia, Malmun, eta Ahmet Taha,
Ahmed Tajak egin zuen Omanen aurkako penaltia sartu luzapenean eta horrek utzi zuen Palestina mundialeko bidetik kanpo. Eta esan behar dago, Tajak duela gutxi debuta egin zuela Palestinako selekzioarekin. Bera Israelen jaioa da, Israelgo talde batean jokatzen du. Lehenengo kasua da, Tajarena, Israelgo talde batean jokatu eta aldi berean Palestinarekin eta hutsak arrotu ditu. Israelgo agintariek ez du hartu nahi dute taldetik aurrean bidaltzeko errealitate gogorra. Eta galdetu nahi dizun Juanan, lehen zatien aipatu dugu, ze zaila den horrelako egoera testuinguru batean goi mailako kirolean bidea egitea. Zuen kasuan realean Nejo Kodroren kasua izan zen duten. Bosnia-Herzegovinako gerra puripurian zela iritsi zen Donostiara eta antzeko egoera batean. Nola bizi zen duten ura zuek? Berak lasaitasun handiarekin bizi izan zuen, ez? Iritsi zait alakoa zen bera, lasaia zen, gauza erabakitzeko orduan, eta berak kontatu zigun, ez? Eta nola izan zen dena, ez? Familia nola atera zuen fronteratik oinez ez da gizten bat kilometro egin da gero, eta nik uste dut iritsi aldo hortatik berak nahiko lasai bizi izan zuela, pixka bat esatzen askotan egoten zen pixkatu guri, baina berak azekien momentu guztietan nola zeuden gauzak, eta iritsi lasaitasun puntu hori eskatu zuela, bera alakoa zen, bera oso tipo lasaia zen, eta iritsi zait aldo hortatik gogorra izan zen berarentzako, oso gogorra, baina berak oso ondo eraman zuen. Palestinako futbolariek antzeko egoera bizi dute, sufrimendua, mina, baina bidea aurrera jarraitu eta hautatzaileak esan du aste honetan, futbola bozgorailu oso ona dela euren izan aldarrikatzeko eta herritarrei ere autoestimua igotzeko. Bi entrenatzaileak zutik dira, Diego. Aipatu dugu horretik, Oierzarraga zelaien zela, baina ezen Kike Barja da jarraitu dena, Oierzarraga berotze ariketak egiten ari, Kike Barja orain egala aldatu du, Niko Serrano ari ezkeretik, Kike Barja eskunik. Bainoen biak zutik direla entrenatzaileak. Bai, eta bigarren zatia hasi denit, Jagoba Arrasate batez oso intentsitate handia eskatzen jokalariei, lehen zatian ezagit, Euskal Selekzioa gehiago izan da, baina agian egon dira gauza batzuk, ez zaizkionak gustatu, eta Palestinako entrenatzailea lehen minututik zutik ikusi dugu baita bigarren zatienek. Mikel Labaka zutitu da, Imanoren laguntzailea azken urteetan, atxeden hartu du aurten. Hornerra atera du Niko Serranok, arriskutsua zen, errematea, honik atera da Palestina, pasea luze, Magoia egalera Niko Serrano berriro ere, errotik jokatu nahi du Euskal Selekzioak, Atletiken aukerak izaten ari da aurten, Niko Serrano guztien beharra du. Ernesto Valverdek egutegia lesioak dena kontuan hartuta. Lehen aipatzen genuena egutegia hain gizenduta edo puztuta esango genuke, Realak nozitu zuen, Atletik aurten ere bai Europan jokatu hainbeste lesioekin, aurrengo futbola ez da erresa, entrenatzaileentzat bereziki. Bai, hori danak kudeatzea benetan zaila izaten da, ez? Beharra ere bai, jokalari askok partio pila bai jokatzen, baina intensia handia dago, eta iritsi zait aldortatik benetan zaila egiten izaiola entrenatzaileei hori dana ondo kudeatzea, ez? Euskal Selekzioa eraso bidean, hainbat aldaketa, bigarren zati honetan, Ander Gegara, Alaveseko jokalaria, erdiraketa eskuinegaletik iritsi da, aldaratzea Palestinak eta arrastetik aterako du, Jagoba Arrasateren taldea, berriro pizten ari da, Iñigo Samaneseko armaila. Bai, bigarren zatia zertxo bai gotzago hasi dute zale, baina poliki hemen armaila beroa edo, Samonesen armaila beroa izaten dena poliki hasi da talde Euskal Selekzioa berez ere animatzen, eta armaila guztia berotzen den. Ruiz de Galarreta bikain, Igartarrak jokoa eskuinen galera zabaldu,
arrisku jokaldia, bediraketa ez da ona izan, oso loratua. Hortxe ez du, Palestinako atzelaria, bigarren zatian zeleratu den Michel Termanini, esan bezala Suedian Malmon jaioa. Bide Galarreta, Euskadi lanetan, lehen zatian aipatu dugu, izandako lesio guztiak eta azkenean Atletiken gailentzen ari da, Mallorcatik fitxatu 3. denboraldia du zurigorriekin, hainbat lesio gaiztu izan eta gero, Pablo Ibáñez, fitxaketa ona egin du Alavesek. Bai, oso ona. Egit Osasunan zuen parte hartzen amekak horretan, eta iruditzen zait berak gaina garbi irakustu du maila honeko jokalari badela, ez eta Alavesi ondo etorri zaion jokalari bada. Lanak izan ditu hor Emilio Sabak, Perun jaiotako atzelariak, motzen atera dute kornerra, Euskaldunek, Bide Galarreta oso arriskutsua, erki ipinio baloia. Area txikian Gorka Uruzetari, ezin bere bigarren egin Atletikeko aurrelariak. Nagusi jokoan, Jagoba Arrasateren 11-koa. Hortxe, Uruzetaren zaleak, partida bukaeran, irudi politak ikusiko ditugu. Hastapenean bezalaxe, partida osoan, armailak piztuta, hunkigarria izango da amaiera ere. Dena ikusiko dugu hemen. Euskal selekzioa eta Palestinaren arteko norgehiagoka honetan. Hortxe, hautatzaileen dantza. Euren muga horretan, Palestinakoa bereziki Urduri, partida hasieratik Kufilla lepoan duela. Alboko sakea egin Muñozek egingo du. Baloia atzera. Errando. Zubeldia. Pasea barrura. Pablo Ibáñez. Nafarrak jokoa zabaldu. Erdiraketa, Yasser Hamed. Ondo kokatuta, Euskal Herriko jokalariak haienek Ander Guevararekin bat egin du. Ander Guevarak ere partida titular bakarrik aurten, Bai. Horrek erakusten du Alavesen maila zein den. Bai, hor garbi erakusten du ez beste entrenatzaileak beste bikote bat hartu duela, ez? Eta hor benetan zaila hor sartzea, ez? Eta kostatzen ari zaio Guevarari. Amaikak horretan sartzea. Errando. Kantari ari da Samaneseko armaila. Euskal Herritarren, Euskaldunen izana ere aldarrikatuz. Antu bidez. Inigo gustura egon behar dute, Jagoba Arrasate eta bere lankide guztiek, lantalde zabala du gaur. Bai, eta Jagobak espresuki aukeratutako lantaldea, guztiak Euskaldunak, gaurko egunak merezi duelako, eta esan dugu, bigarren zatia zutik hasi duela, nahiko lasai, orain eseri eginda, eta bueno, ikusi dugu baita ere, Haserre joko uneren batekin edo beste. Juanan, egungo entrenatzaileen lantaldeak ere, asko ugaldu dira, asko hazi dira. Bai, ikusten dut askotan ikusten dezula lehenengo mailako taldeetan, ez? Zerrenda bat jokalariena, eta ia zerrenda teknikoena esango genuke, ez? Entrenatzaile laguntzaileak zeak azkenean iruditzen zait sekulako zerrenda egiten dela, ez? Lehen garai batean oso gutxi asaltzen ziren, oso gutxi. Guretzako orduan asko ziren baita ere, baina guain. Eskerrak, posterrik ez da negute, no? Ustela. Jose Luis Mendilibarrek beti galdetzen zaionean gauza bera esaten du. Futbola zenbat aldatu den, poster bat ikustea besterik ez dago. Egungoa eta orain dela 25 urteko. Alderatzea egin, konparaketa, eta hortxe ikusten da. Zenbat espezialista
eta gero ikusten da futbolarien maila fisikoa, lesio asko daude, partida pila daudelako, baina exigentzia, intensidadea, grina oso altua da. Gaur egun futbolan oso azkar jokatzen da. Bai, eta gero ni uste abiadura, beste abiadura badaukala. Zelaiak ere asko laguntzen dute. Zelaiak, lehen garai bateko zelaiak eta lengo zelaiak, zelai batzuek, danak ez batzuek, ez ziren berdinak, ez, irutu zait alde hortatik orain errestasun gehiago abiadura gehiago bateko, ez, eta gaina jokalariak ere dana zeintuta daukaten, nutrizionistak denak, lo fisikoa nik usten dut hobetu egin dela, lan hobetzen da, irutu zait aurrera pauso bat eman dela ez alde hortatik, eta hori nabaritzen dela zelaian. Iker Goñirikin izan zara presidentearekin guztura egoteko arrazoia ditu, gauza nola ateratzen ari den erronka, Inigo, etzan nola nahikoa, eta festa galanta izaten ari da, eta etorkizunari begira ere, itxaropena badago, ofizialtasunaren bidean hor, koskak igotzen joateko gustura ikusi zaio Iker Goñiri. Bai, eta gaurkoa urrats horiek ematen hasteko bintzat lehen abia puntua izan daiteke, ikusita armailak nola bete diren, eta berak ere esan digu eta galdetu diogu, ez? Kargura iritsi zirenean, euren helburuetako bat Euskal Selekzioaren berpiste hori zela, badirudi gutxinaka bada ere lehen aldi honetan lortu dutela, eta orain urrats hau eman da edo oinarri hau izan da, aurrera pausoak emateko bide ematen duela honek. Erasoskin aldean Euskal Selekzioa sakon jokatu nahian, ezin irten, Palestina, ondo orain, eraso ezker aldean, zelai erdian hain ditu dute. Eta metroak irabazita, alboko sakea, erasoan, Amat Tahak egingo du. Eren aipatu dizuen jokalaria. Ikustekoa, kolpe galanta jaso zuen Omanen aurka. Partida hori irabazten zuenak, mundialerako saikatze fasean, azken playoffetara saikatuko zen. Jordanian bat eta huts irabazten ari zen Palestina. Eta Tahak egindako penaltia Omanek berdin du. Eta hori izan zen partidako azken jokaldia. Omanek egin zuen aurrera, eta sekulako aukera galdu zuen Palestina, baina etorkizunari begira itxaropentzu izateko arrazoiak eman zituen. Erdigunean, Pablo Ibáñez, Euskal Selekzioa du baloia bere hanketan. Aien Muñoz, Niko Serrano, Rui de Galarreta, Niko Serrano, erdiraketa, ez da rematatzeirik bidean, Ander Gebarak berreskuratu du baloia, hortxe berriro ere Gasteiztarra, jokaldi landua, luzea, baina antzua azkenean, borrokan jarraitzen du baloia berreskuratzea aginetan, Arrasateren taldea Jasegamedek ukitu, ez du itolarrian Palestina, eta falta orain Palestinarren aldekoa izango da. Eta Naxari, Euskal Selekzioan jokatzeko gelditzen ziren lau jokalariak berdeguneratuko dira. Unai García, Inigo Lekue, Oier Zarraga orain bai. Eta Urko Iruretago goiena Izeta eta zelaia utziko dutenak, Aien Muñoz, Igor Zubeldia, Gorka Guruzeta eta Kike Barja. Txalo artean, minutuak aprobetxatuta joanan, aipatzen aritu garen bezala, eta jokalari berriak ikusteko parada. Batzuk atzerrian ari dira. Eta lehen bidean gentozela aipatzen ari ginen bitxia Unai Garziaren kasua. Osasunan 25 urte egin eta gero, orain Grezian ari da. Panetolikos taldea. Gutxik ezagutuko dute taldea. Gutxi, nik ez nuen ezagutzen. Osea, Han ari da, Unai Garzia. Mendilibarrekin txapelketa berdina jokatzen. Aldaketa gehiago, Palestinan, lehen zatian, famatu dugun, Haruk, 6 zenbakiarekin normalean titularra da. Atera da, eta honek beste maila bat emango dio zelai erdiari.
Oierzarra ere Atletigetik atera eta Italiako ligan Udinesen jokatzen du Zelaierdiko futbolariak. Bilbao Atletiken ere egin genizkion partida morroska bat. Bai, Ondo iristen zen, gora, Zelaierdi horretatik gora. arraroa izan zen ez Italiara jotea eta bueno, ikusten dut bidea egiten ari dela. Eta, dana ondo ateratzen. Eta berritasuna Borja Sainzen utxunea betetzeko Urko Irureta Goiena Izeta Aiarra deitu zuten. Eta bai aipatu nahi nuen gaur hemen ari diren hainbat gazte Mirandan egindako lana joan zen demoraldian. Besteak beste horregatik daude aurten lehen mailako taldetan Alessio Lixiren eskutik eta Urko Izeta izan zen horietako bat. Bai, deni guztien dut Miranda gertu dago eta iritzeit Argobiko jokalari asko gorti pasatzen dirala, ez? Realekoa pasatu dira, Atletikoa pasatu dira, Atletico Madrilekoa pasatu dira, nik uste bideo ona egiten duela, ez? Ematen du hor jokatzen duenak ero lehenengo mailan jokatzeko aukera gehiago daukala, ez? Egia zan, Mirandezek lehen urtean gertu gontzen lehenengo maila jotzeko eta sekulako maila zegoen. Urko Izetak 12 gol egin zituen Mirandesen, bigarren mailan, aurten Atletiken 32 minutu jokatu ditu. Eta Mirandez aipatzen dugularik, Ginga, Panitxelik jarri zion Argentinarrak Alavesek utzita zegoenan, lesio gaizto bat gainditu ostean, bada Estrasburgo taldean Frantziako ligan egiten ari den lanari esker, honan Panitxeli Argentinako selekzio nagusira iritsi da. Munduko txapeldunekin ari da. Uste gaztea dira nenean oso bideo ona dela Mirandezeko hori, ez? Normalean ere entrenatzaileak ere berriak izaten dira, askotan gazteak izaten dira baita ere, bizkapide bidea hasten diranak eta ondo etortzaile jokalari hori, ez? Eraso bidean da Palestina, aurre eman nahi du Urko Izetak, horretxe 17 zenbakiarekin, jokalari borrokalaria, ikusiko du, Atletiken jarraituko duen, edo eskaintza baditu bigarren mailako talderen batera joateko. Gola badu eta hori zailena da. Bai, oso zaila da. Baina gertatzen dena gaztentzako ez da arreza izaten, ez? Kasu honetan Izetantzako ere Atletiken egotea oso polita da, oso ederra da, baina jokatu egin behar du, ez? Eta benetan ez da arreza izaten lehenengo talde kasu honetan arroian egondakoa da, lehenengo taldean jokatzea, eta aurretik jokalari hona du, eta benetan zaila da. Eta sartasun horretan, ikusi behar du berak, erabaki behar du, klubak eta berak, beste nunbaiten jokatzeko aukera gehiago daukan, ez? Inigo kontrolpean du fokoa Euskal Selekzioak eta ikusten armaietan jendea zeutxo baila jaitu dela. Bai, esan genezake lehen zatian giro gehiago egon dela momentuz. Bentsat ikusiko dugu bigarren zatia ere nola joaten den, baina jendea lasai, emaitza ere aldekoa da, festa partida ostean ere izango da, beraz momentuz lasaitasuna, eta aipatu duzuenaren arira, Izetak denboraldi honetan soilik 32 minutu jokatu ditu, denboraldiko neurketa guztiak kontuan hartuta, eta kontuan izan da baita ere, Atletik txapeldunen liga ere jokatzen duela. Partida piloa denen beharra dago, eta gaur gutxien jokatzen dutenak, aldarrikatzen ari da egin izana, aukera gehiago izateko aukera, aldarria egiten, errendimendaren bitartez. Hortxe, pantailetan erakusten ari dira, 51.386 zale gaur Samamesen Euskal Selekzioa eta Palestinaren arteko neurketan. Iker Goñik aipatu du, Euskal Selekzioak etxean inoiz mugitu duen jendetzarik handiena dela, baina ia 100 urte atzera egingo dugu joanan, aipatu dugu erbestea, eta gaur Palestina hemen Euskal Herriaren eskutik jasotzen ari da Euskal Herritarrek, orain ia 100 urte, gerrate zibilaren ondorioz, jasan zutena eta harrera beroa Euskadiko selekzioari 1927an atzerrira atera zen,
Parisera lehenengo, antzirela Gernikako bombardaketa etxetik kanpo sufritu zuten, gero Europa erdialdea Sovietar Batasunera joan, eta Moskun 100.000 goratik gorako estaioetan aritu ziren. Elkartasuna zer den futbola kirolaren bitartez, eta jokalari handiak atera ziren garai hartan, Isidro Langara eta Enparauak. Hemen ere Palestinari hori gertatzen zaion, ez? Historia paraleloak, urteak pasatzen dira, baina mundua horrela dago. Errando. Baloia eskuini galera, hortxe baloiaren bitartez, markagailutik neurketa kontrolatzen ari da Iago Arrasateren taldea, bigarren zatia luzea egiten ari zaio Palestinari, aspaldi ez dugu erasoan ikusi, naiz eta aldaketak izan dituen, maila handiko jokalariak zelairatu diren, Ehab, Abu Jazar hautatzailearen eskutik, hortxe erasoan, etxekoa, aurtik eta Ruiz de Galarretak egin du, aldaratzea, egalean jaso, Iñigo Ruiz de Galarreta, Ander Guevara, Ibañezek baloia pasatzen utzi, erdirak eta area barura, defensan irmo izaten, alegintzen ari da, Palestina, baina baloia erraz berreskuratzen du Euskal Selekzioan, nola ere, orain gorriek dute, kontrasoan ateratzeko grina erakutsi nahi dute, baina lekua berehala atzean hartu Euskal Selekzioak, eta atzetik jokatzen hasi beharko du Palestinak. Futbola Palestinara erresuma batuak ingelesek eraman zuten, Hogei mende hasieran, aginte Britaniarra izan zutenan, eta bitxia da, herrialde arabiaren artean futbola lehenengo Palestinan garatzen hasi zen, horregatik ingelesek asmatu zutelako, eta han agintea izan zutelako. Eta beste gauza bitxi bat, egipziarren eskuetan, Egiptoko agintaritzaren esku izan zen Gaza, eta Egiptoko futbol taldeen metodoak eraman da, beti fama izan du Gazak, Zizjordania baino talentu gehiago atera duela. Zer den geopolitika, Juana? Kontuak milaka daude, futbolean ere eta horrelako herrialde txikietan. Hementxe da, Palestina, erasoan. Baloia Errandok zerura bidali du. Sendo atzean. Seaguazta. Beste garaipen bat lortzeko bidean da Euskal Selekzioa. Aspaldi ez du galdu. Estadio guztietan jokatu du. Atzerrian ere joan eta ona litzateke Euskal Selekzioa atzerrira ateratzea berriro ere. Esperientziak osunak izan dira. Bai, nik uste esperientzia onak izan dirala, eta gaina ondo torreko zaio taldeari, eta bueno, denei ez. Denei. Ofizialtasun hori lortzeko ere bizka bat horrela poso bat eman behar da, baina ez da arreza izango. Hori guk gauza bat esatea da, eskatzea, eta gero hori lortzea benetan zaila izango da. Inigo ez da usartu esaten presidentea, baina nik uste epe ertainean ilusioa baduela Euskal Selekzioa atzerrira ateratzea. Bai, eta hori zen beste helburuetako bat. Gaurkoan ez du ezer esan nahi izan, ezer aurreratu nahi izan, horretan lanean arituko direlako. Eta zeuk esan moduan, albiste pozgarria litzateke nazioartean ere Euskal Selekzioaren partido bat ikustea. Eraso ezker aldean, Niko Serrano, pasea barrura, Ruiz de Galarreta, berriro ere erdiraketa neurtua, ez da errematatzailerik agertu, hasiera batean, gero Jaurtik eta Ander Guevarak egin du, baloia langa gainetik kanpora, eta ateko sakaz dupresarik, Palestinak, baloia jokoan jartzeko, nazioarteko partidak, mundialera begira, egun hauetan, datorren udan, jokatuko da munduko kopa, eta munduko kopak ere ez dakit jonan xarma galtzea den edo, baina ze polita herrialde batean, kulturalki herrialde hori ezagutzeko, tradizionalki lazan, halako baten mundiala 3 herrialde ezberdinetan jokatzen. Bai. Hiruak ikusteko benetan zaila izango da, baina bueno.
iritsi zaite munduko txapelketa beti dauka puntu berezi bat, ez? Eta berezitasun horretan gustora ikusten dugu, ez? Estatu Batuak Kanadan eta Mexikon tokatuko da datorren udan munduko kopa. Tamalez ez da Palestina txapelketa horretan izango, baina borrokan jarraituko du herrialde txikiak. Niko Serranok pasea area barrura, kontrolak ies egin dio Pablo Ibañezi, eta pixkanaka neurketa azken txampan sartzen ari da. Oso ondo bideratua du norgehiagoka Euskal Selekzioak eta Jago Arrasate lehen garaipena lortzeko bidean. Luze jokatu du Palestinak, ez da taldekiderik hor bidean. Unai Garziak pasatzen utzi. Gebara, Unai Garzia, eskuinetik bideratu nahi dute orain erasoa Euskaldunek. Patxada handiz jokatzen. Aurrean Palestina atzean sartuta. Niko Serranok kontrola, erdiraketa jaurtiketan zekoa ezkerrez egin du. Zoitxua izan da. Ez du atezaina. Ea kontraesuan ateratzeko aukera duen Palestinak. Eta argiak piztu dira Inigo Samamesen. Bai, oiko izaten da orain. Futbol zelaietan mugikorra hartu, linterna hori erabili eta argiak piztea eta egiari zor itxura paregabea. Ipurt argiak armailetan efektu hori egiten du. Futbolen gero eta gehiago ikusten dira horrelakoa. Futbol modernoa, futbola industria bihurtuta. Hortxe, panoramika bikaina, familia artean jende gazte asko hurbildu da Samamesera, Euskal talde guztietako ordezkariak, eta jokoan nagusi da euren taldea. Euskal Herriko selekzio animatzen, eta Palestina auspotuz armailetatik. Falta! Erasuan falta alde izango du Jago Arrasateren taldea. Berrogeita hamaika mila zale hemen Samamesen. Egia esan, Samames barriak gau gogoangarriak bizi izan ditu azken urtetan. Inauguratu zenetik Atletikekin, gero Atletikeko neskek, kopa partida batean 48.000 zale bildu zituzten hemen, eta berriki emakumezkoen Txapeldunen Ligako finala jokatu da. Europa Ligako ere bai aurten mutilena. Tottenhamek irabazi zuena, eta urte gutxian Samames estadio dotore honek bizipen oso onak izan ditu, eta azkena gaur. Bai, nik uste dut denetik izan duela, ez? Lehenengo taldeak Txapeldunen Liga jokatzen du, eskak ere nik uste dut aurrera posondi bat eman da hemen jokatzen. Honekin uste dut bolobiltzen da dena, ez? Eta dut zaite zelaia oso zoragarria da. Naseri aldaketa hirukoitza Palestinako selekzioan. Wadi Mohamed, Ahmed Shawafta eta Hamed Hamdan zelaitik irtengo dira, eta Khaled Abu Elaija Bader Musa eta Mustafa Zeidan zelaira. Jokalari berriak, batzuk diasporan jaioak, hemenka jokalari berriak hautatzen eta aukera ematen ari da Palestinako Federazioa epe ertainean gauza garrantzitsuak egiteko asmo. Kasu honetan arrasoak eta begira egoten dira, baina gauza horiek ez dira abexak izaten batzutan, ikusi Facundo Garcesekin gertatu den Alabeseko jokalariarekin. Erne, gola! Hirugarrena! Urko Izetak egin du. Hortxe, ospatzen ari da armailetan. Ondo etorriko zaio, joan zen demoraldian, 12 egin zituen jokalariari Mirandan. Festa berdegunean da. Kolorea armailetan,
baita bere taldekideak ere, gainontzeko, aulkian zeuden gainontzeko jokalariak txaloka ikusi ditugu beretzako oso gol garrantzitsua izango baita denboraldi honetan lehena ez da asko jokatzen ari, eta horrelako aukerak aprobetxatzea oso garrantzitsua izaten da jokalarientzat, gainera behin gola sartutakoan, Euskal Selekzioko kamisetaren armarri horri musua eman dio, eta beretzat oso gol garrantzitsua, ziurrenik. Oso galdi hona joanan, abia puntua Ander Guevarak. Eta gero, oso gutxitan epaia esan eta beste bengala bat jaurti dute zelaira epaiak berriz ere, neorketa gelditu du lehen zatian bezala. Gainotxe urko izetak hartuko du eta zelaitik kanpora bidali. Lehen ere Iker Goñerekin hitz egiten hartu gara eta horrelakoek zapuzten dituzte esan bezala gaurko moduko neurketak. Armaiak erantzun du, txistu eginez, eta golegileak. Bengala, zelaitik kanpora bidali du. Jokaldi hortan epaia ez ikusi handi izan du golean, Zeratik, abantaila eman duelako. Falta bat egon da aurretika, baina jarraitzen utzi du eta goleko jokaldia torri. 3-5 duela gutxi Algerian izan zuen emaitza bera Palestinak duela 2 aste urrian bi norgehiagoka jokatu zituen Algeriako selekzio nagusia eta bigarrenaren aurka biak galdu zituen, baina Algeria selekzio handia da Afrikan, mundiala jokatuko du eta horrelako aurkarien aurrean zailtzen ari da talde palestinarra. Ezker hegaletik aurrera, etxekoak hor pozukitu du. Baloia Emilio Sabak, lehen partida du hau, Perun jaiotako jokalariak. Hango lehen mailan jokatzen du. Eta FIFA kontzat eman zuen Palestinaren jokatzea, ze gauza horiek ere zain behar dira, Azken boladan gertatu diren aipatu dugu, Facundo Garcesen kasua, hauei kontaktu egiten diete eta Palestinako federazioak ere burokrazia ondo landu beharra daka, ze gero okerra eginezkero zigorra latza dira. Eta hortxe da 15 zenbakerekin Emilio Saba Perun jokatzeari uko egin eta Palestinan ari den futbolaria Niko Serrano laugarrenaren bila Euskal Selekzioa hoia lana gainetik kanpora markagailua eroso alde handia da, baina hala ere Inigo tensio handiz bizitzen ari da norgehiagoka grina handiz Jago Barrasate. Bai, eta esango nuke lehen zatien baino gehiagotan. Ikusi dugula zutik, agian erritmo motelagoa izan du bigarren zatia, baina Jagobak gehiago eskatzen du, badakielako beretzat ere garrantzitsua dela gaurkoa, eta Jagoba ere profesional gisa, jokalariak bezala ez da arratsalde pasa etorria. Gara, minutu honak, Alaveseko erdilariak, Haruf, Goia galdu du Palestinak, eskuinegaletik berriro ere jo nahi du Euskal Herriko futbol taldeak. Are hartzean, Niko Serrano barrutik, Goia eskuinegalera, erdiratzeko aukera, erdiraketa ona, errematea ere etzen txarra urruko izetanena, Inigo lekuek, baloia ondo ipini dio. Aiako aurrelariari bere aukera baliatzen ari da Atletikeko aurrelari gazteak. Kornerra alde, partida horrela hasi da, kornerrak adera eta atera, alaxe heldu da, lehen gola Unai Elgezabalek, laugarrena nahi du Euskal Selekzioak, bigarren zutoinera luze, hortxe leia area barruan, aterako aldu, baloia Palestinak, gainean Ander Guevara, azkenean Debajek bideratu du erasoa,
Odai Debag, normalean titularra den jokalaria, Eskoziako ligan, aritu zen joan zen demoraldian, eta kopa irabazi zuen, penalti jaurtiketetan Celticen aurka. San Mamesen aldarria. Palestinaren askatasuna eskatzen, hemen ofizialtasuna eta Palestinaren izana armailetan eta lehia berdegunean. Baloia atzera, Termanini, Suedian jaioa da. Haru. Arazo handiak, hor baloia jogatuta ateratzerako orduan, Palestinak arazo handia ditu, Orain ezkerretik saiatu nahi dute palestinarrek. Palestina aipatutako Debag. Zamalek taldean ari da, orain Egipton. Guevara. Ander Guevara berriro ere. Laguntza galetik etorriko da. Nico Serrano. Pasea barrura. Pazientzia handiz jokatzen orain. Jokalari pilua da hor barruan, Palestinaren atzealdean. Erdirak eta ezin egin azkenean Inigo Lekuek, bigarren zatian zelairatu da Atletikeko jokalaria. Palestinako atzelariak eutsi egin dio eta kornerra alde izango du Euskal Herriko futbol taldeak. Sakea Nico Serranok. Apurka iristen ari gara partida amaierara. Ateko sake orain. Lasaitu da Jagoa. Hori dirudi Inigo. Bai, lasaitu ez dena Palestinako entrenatzailea, bigarren zatia ere zutik egin du guztia. Bai, beste aldaketa bat egingo du aurki. Atzetik jokatzen atera nahi dut Palestinako futbol selekzioak. Ezkere galean, txaloak orain armailetan. Partida amaierarako prestatzen ari dira zaleak. Termanini. Eskuine galean. Emilio Saba. Eta falta. Gorriek atera dute. Harup. Pase egiteko keinua. Baloia egalera. Odai Harup. Maila handia duen futbolaria Palestinako zelai erdi horretan. Eskuinetik orain. Saba. Termanini. Lehen batean baino baloi gehiago ikutzen nahi dira, baino gutxiago iristen. Sakontasuna falta zaio Palestinari. Horrazken metroetan kalidade pixka bat gehiago. Lehen famatu dugu, hasieran 9 zenbakia, hori izan da behar bada. Partida osotasunean hartuta jokalari azpimarragarriena Palestinarren artean. Tamer Seyam, Katarren ari den futbolaria. Termanini. Egalean Saba, Perun jaiotako futbolaria. Termanini. Eta Hamada. Ondo egin dio iskin orain. Izetari. Metro aditu aurretik. Palestinak aurrera egiteko. Ez da pasea egiten ausartzen. Harub orain bai. Libian. Ari da. Odai Harub. Al-Hali. Taldean. Izeta. Partida lokartu nahian orain Euskal Selekzioa. Errando. Ruide Galarreta. Pasea barrutik. Ondo eramandu Palestina kontra esan atetzeko aukera. Pasea egalera. Aukerako baloia da. Erdirak eta ondo atzean
Bidea itxita, bigarren aukera bat izango du. Gorriz jantzitako taldeak. Are hartzetik, jaurtik eta ateratzeko gauza den, mutil puska hundia. Abu guarda. Sekuentzi luzea orain landu dute palestinarrek. Ahoia berreskuratu. Ondo ari da orain. Abu Jazarren taldea. Jaruk. Beste aldaketa bat inigo. Alaxe da bai, kasu honetan 12 zenbakiarekin Hamza Hussein zeleratuko da, prest da. Ez dakit orain egin duten aldaketa edo ez. Badirudi arazoren bat dagoela hor. Taulatxorekin orain bai. Hamza Hussein zeleratuko da eta Yasser Hamed izango da berdegunea utziko duena. Txalo, zaparra da ikaragarri batekin. Partida berezia benetan beretzat. Seguru emaitzatik garatako gorkoan gozatu ederra hartu duela eta hortxe. Txalo artean badoa. Yasser Hamed lau zenbakiarekin Leioan jaioa entrenatzailea besarkatu. Ia partida osoa jokatzeko aukera izan du etxean. Juanan handia behar du, Bai. Leioan jaio aita palestinatik oso gazte etorri, aita medikua, formakuntza izan zuen bidea egintzen familia aurreatea. Jamal ere anaia gaztea Algarafan jokatzen du, eta horrelako aukera bat izatea, aitaren aberria defendatu, eta norberen izan Euskal Herria eta Palestina bat egin da. Bai, eta nik uste dut eraentzako unkigarri izan dela, ez hemen egotea, Samamesen jokatzea, kroniste jenderekin, eta guain nik uste entrenatzaileak oso ondo egin duela ateratzea, nik uste dut oso ondo erabaki ona izan dela. Partida ondarrean da, aurki azken minutuan sartuko gara, 3 eta huts. Euskal selekzioa nagusi, eta partida amaiera ere bikaina espero dugu, zaleen partetik, aitortza, eskerrona, festak, ez duetenik izango Samamesen. Pase ustela orain, Iago bare zutitu da, azken haseraino, ez du taldeak tentsio galtzerik nahi, zer den lehiakorra izatea. Hamada, Termanini, egalean Sala, azkenean luze jokatzea, erabaki du zuen jaiotako eriko atzelariak, Debak baloia pasatzen utzi, Abu guarda, Deba berriro ere, Aberdinekin eskaziako kopa irabazi zuen futbolaria, joan zen demoraldian, eta baloia kanpora horrela amaitu da. Palestinarren erasoa, aurki 80. minutua, ez du uste, lehi luzatuko duen epaileak. Kirol legez kokatu da, festa armailetan, lehia zelaian, garaipena etxean geratuko da, beste bat Euskal selekzioarentzat. Niko Serrano, eraso ezkeraldean Nafarra. Erdirak eta errematekiteko aukera zuen, atzetik etorrita. Eta horrela amaitu da, Samamesen partida egun berezia, unkigarria, zirrara, Samames jendez leko, eta joanan beste garaipen bat Euskal selekzioarentzat. Azkenean, aurkaria berdin du zein den, maila altuagokoa edo gutxiagokoa, bidea egiten jarraitu irabazten eta ospea lortzen. Garrantzitsuena partida jokatzea eta bide hori egitea, ez? Hori da garrantzitsuena, gero maila gaur erakutsi du, maila badagoela, baina maila egoteakin bakarrik ez da ezer lortzen, ez? Lortzen duzuna bakarrik partida ikusi, partidak irabazi, baina aurrera pauso bat eman behar da ofizialtasun horretan, ez? Benetan ez dala erraza izango, baina irutu zaite jarraitu behar dela horretan lan horretan. Euskal Herriak egindako harrera Palestinari, bi herriak elkar bat eginda, eta hortxe
festa, aldarrikapena, golak, 3 egin ditu Euskal Selekzioak, aurrenekoa Unai Egezabalek, Levanteko jokalariak, bigarrena Gorka Guruzetak, eta garaipena Urko Izetak biribildu. Hortxe Euskal Selekzioko ordezkariak hurbiltzen ari dira Palestinako jokalarien gana, denek zaleak agurtuko dituzte, ikurriñak, Palestinako banderak ere bat eginda, 3 kolore nagusi, zuri, gorri eta berdea. Palestinarren eskerrona Euskal Herriari, eta buelta olimpikoa nago dute, zelaiari buelta oso alegia, Euskal Herria goraipatuz, Euskal Herriari eskerrak emanez, eta atzetik Euskal Selekzioko jokalariak elastiko berdearekin, honan hau da kirola, eta hau da harmonia, hau da pakea aldarrikatzea, pakez bizina izatea, eta hori da garrantzitsuena. Kirolaren bitartez, askotan esaten da, ez da inor, ez da ezer bizten kirola izten den puntu horretara. Bai, eta kirola beti olako gauzak eskertzen dituen, ikusten dut alde hortatik iristen dela kirolak gauzagok egitera, egun polita dela denentzako, egia zen Palestinako taldeak eta selekzioak merezi izan dut herria batez ere merezi izan dula olako gauza bat, eta iruditzen zait hemen danok gozatu dugula, egunarekin, partidu alde batera gelditzen da, eta aldarrikapenak ikusten dut hor daudela. Gaur Euskal Herriaren babesa, elkartasuna jasotzen ari da Palestina, eta datorren astean Bartzelonan, Katalunia aldean beste horren beste, hango selekzioaren aurka arituko baita. Arabiako kopako sailkatze faseari behar bezala ekiteko Europan bigarren aldia du. Selekzio baten aurka aurreneko zari da Europan, Palestina baino 2009an, bakearen aldeko ekimena izan zen Brusela aldean, eta Molenbeek, Belgikako futbol taldearen aurka aritu ziren palestinarrak, 4-3 irabazi zuen Molenbeekek. Orduko hartan gaur Euskaldunak nagusi 3-0, duela ia 100 urte gerrate zibilaren ondorioz atzerrian erbestean jasotako berotasuna, eskerrona itzultzen ari dira Euskal Herritarrak gaur armailetatik. Palestinarrei berotasuna eman da, futbolak irabazi du, herriek irabazi dute, eta joanan hankaz gora dagoen mundua hobera bidea egiten du. Buelta ematen diogun, danon artean eskeate laguntzen dugu, baina ez da erreza izango, ez? Iruditzen zait agintariak ez daudela hortarako, agintari batzuk. Entzun Samamez! Osora zabaltzen ari den irudia, bihar ere entzumo ditu ondorioak, kirol ikuspegitik, eta baita hemen bizi izan den giroari buruz, elkartasun keinuaz, familiak etorri dira, Euskal Herri osotik, jende gaztea, futbolzaleak eta futbolzaleak ez direnak, eta hortxe, honan, protagonista guztiak, etxekoak eta palestinakoak, besarkatuta, zaleekin dantzan. Historiarako irudia. Askotan, ligan ikanikak izaten dira,
zenbat zarata entzuten da, hau da kirola, jona. Bai, kirola hau da, kirola barruan hau dago, nik uste dute danok irabaztea nahi izaten dute, eta irabaztea nahi izaten dugu, baina iruditzen zait hau oso polita dela, ez, oso ondo dago. Honi jarraipen baten bandioke, nik uste dut hori dala gauzarik ederrena, ez, futbolako gauzak batzen ditu, iruditzen zait futbolak gauza batzutako nahi izaten da, beste batzutako hain gona ez, batzuentzako, baina iruditzen zait kirolaren inguru horretan